gaurko honetan, ekarri dizuegu challenge bat. Challengea berteko, 5 ataletan banatu ditugu zenbait batera. Atala, historia, abestiak, ezara zaharrak. Denetariko zerbait. Eta, asmakizunak izango dira. Eta jokoak ikusi nahi duzuen, bideoa jarri dugu. Esan beharra dugu, galderak txarto erantzutegatik zigor bat izango dugula. Eta horretarako, hau prestatu dugu. Adibidez, zigorrak dira. Gatza, odeiak ahoan, nata aurpegian, zelo aurpegian, edo kalambreak. Bueno, eta gero nesku. Goiarak abada. Bueno, hasiko gara! Ekingo dugu zein zigor izango duen bakoitzak, baina gogoratu zigorrak bideoan zehar jarraituko dutela. Jokoari hasiera emateko, harri horrian egingo dugu. No? Baina ez, nik irabazi dut! Zuen artean, orain. Musika. Hartu norbesik beste batek. Nola da musika? Abestiak. Hau zurea, ez? Berdin du, hori izin nahiaken. Vale, jarraitu abestia. Ahoa, bizi-bizi, belarriak pres, beti, tinko eta brinko. A, mundua, B, herria, C, euskara. A ber, berriro esan. Ahoa, bizi-bizi, belarriak pres, beti, tinko eta brinko. A, mundua, B, herria, C, euskara. Berriro, digo que sí. Euskara. Baina esan behar dezu, esternokleidomastoideo. Esternokleidomastoideo. Hala, horrekoa no, gain zer ni. Bai. Asmakizun no. Nuna hor? Esatea, maite. Oso erraza da. Kristal polita beti guztia nahi dugu udan badugu neguan. A. Botilla, B. Izotza, C. Leioa. Izotza. Aba, da izutiz. Musika. Egiten dira zuzuk, ez orain nik ere. Ara, nik egin hori. Baina nira da. A ver. Segi kanta hau. Borobildu zaizkitertzan, zu ikustean, zure alboan edo zure ondoan. Zu ikustean, zure alboan edo zure ondoan. Hostias. Azkena. Zure ondoan? Bai. Benetan. Zenbat euskal hiztun daude? 1922tik gora, 500.000 bitartean, 918.000tik behera. B. A. Aukeratu.
Lurrak ezi eta jan. Aukera dira guk, lurrak edo besteek. Haren lurra... Lurrak hasi eta guk, lurra, besteek jan. Izan ezkizu tirura. Ikusi esake? Bai. Lurrak hasi eta guk, lurrak, besteek jan. B. Bai. Nola soinu, ala, martxa, B. Dantza, C. Zaunga. B. Bai. Esaio tokatzen gainik. Esperta botatzen dut. Zara. Zara zara. Aukeratu zuzena. Askoren mina, tiriri atsegina. A. Gutxien, B. Tontoen, C. Batzuen. A ver, puedes aquí. Askoren mina, gutxien atsegina, tontoen atsegina edo batzuen atsegina. Gutxien atzegina. Gutxien atsegina. Ez. B. Da. Zara zarrak. Hori berdina da. Segi zara. Bat eman eta bi, A. Lapurtu, B. Hartu, C. Egin. Bate. A ber, Bat eman eta bi, A. Lapurtu, B. Hartu, C. Egin. C. Ez. Zein urtetan sortu zen Apple? A. 2001, B. 1976an, C. 1980an. A ver, B. 1976an. C. Ez. Zein da? B. Ese minut. Pamplona. Musika da libre, musika. Norena da behar esanak abestia. Berri txarrak, lor edo genzazpi. Norena da behar esanak abestia. Bere txarrak. Ez lorena. Ba, hau izan da guztia, gustokoa izan baduzue. Eta ez bazaudete alpidetutak alpidetu, honen behan, Arpidetu!